Gaurko txapelketako azken aurreko bikotia aurkeztuko jarraixan. Leire Urrestilla eta Iker Urrestilla die, eta berak sestuatik datoz. Leire eta Iker, anai arreba die, 12 eta 13 urte dituzte. 2018an hasi ziren dantza solteko txapelketan eta aurten bigarren aldia da Euskal Herrikoan parte hartuko dabena. Euren irakaslea Luis Alberdi da. Thank you.